bagaur elkartu geha hemen Donostiko Bilboko plazan, beste behin Euskal Herriko beste pintu baten, Mendebaldeko Sahararen gatazka salatzeko. Hain zuzen ere, duela bi aste, edo aste batzuk Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidenteak, egin duen deklarazioa salatzeko. Eta, bueno, ba, baita ere salatzeko, 45 urte baino gehioko gatazka dela. Saharar familia bereko kideak banatuta bizi garela 45 urte baino gehiot. Mendebaldeko Saharan bizi diren Sahararrak Marokoko represiopean, batzuk errefusatun kapalekuetan jaio bizi eta hil, eta beste asko erbestean gaudela. Piska bat banaketa hori ere salatu nahi dugu, eta behingoz gure eskubideak bete daitezen aldarrikatzen dugu. Eta nazioarteko legediak esaten duena, errespetatzea soilik nahi dugu. Dela, autodeterminaziorako eskubidea daukagula Sahararrok, eta referenduma ospatzeko eskubidea. Beraz, beste behin, eskerrik asko euskal herritar guztiei, gure gatazka azaleratzeagatik eta gerturatzen zareten komunikabide guztiei.